Basogintza ikasketak izan arren, krisi aldia hortuetara eraman ninduen. Borja Jon eta Irurok, kuadrilla berekoa gara, orain dela 7 urte lanen bila herritik alde egin bar genuen, eta bizilagun batzuei esker, lurzoru txikia utzi ziguten, eta gure proiektua sortu genuen. Gaur egun, 7 hektariako lurzeiak eta 10 negutegi ditu. Gu bi espazio bereizten ditugu, kanpo aldakoak eta negutegiak. Kanpoan zainzuriak, brokolia eta zalorea egiten ditugu, eta negutegietan sasoiaren arabera, ziazerbak, tomatea, tipula, lekak, ilarrak eta bar. Gu 3 ezaugarri esker gailentzen gara. Lehenik eta behin, bertako produktua izateaz gain, haziak bertakoak izatea. Bigarrenik, usta ekologikoa da. Hirugarrenik, ekonomia zirkularra sustatzen dugu bertako eta inguruko dendei gure produktua salduz. Lagun artean lan egitea, abanteak eta desabantaiak ditu. Eta horretara ere gure lana eramaten bai dugu. Hori Naparron kontua izango da, ez Gorka, buru gogorra gara eta gauzak ezin dira utzi hor ala nola. Tabernara eraman behar ditugu, eramaten ditugu. Eta osagaia behin hartuta, goaz etxera gure errezeta prestatzera. Zainzuriak, ziazerba bexamelez beteta. Ez nabiltzantetan, kristo menua daukagu gaur zuentzako.